Hemen gaude, Iruñeko Sorgina gara, 5 bera. Asun, Estel, Txaro, Tosi, Pili eta ni, nerekin 6 garraren. Nire izena Koro da, eta orain eraztetik Pili jondo da. Ni Pili naiz, Iruñeko Sorginakoa. Ni Dosi naiz, Iruñeko Sorgina. Ni Txaro naiz eta Mendiberriko Sorgina naiz. Hala! Eta ni Ester naiz eta Usunko Sorgina naiz. Eta nik Asun naiz, Sorgineko Tafallako. Tafallako Sorgina naiz. Eta orain, irabaziko bagenuke 3.000 euro horiek oso zaila ikusten dugula, baina hala izango balitz, gure borondatea 3.000 euro horiek mintzakide egitasmoari ematea. Eta irabaztera joango gara. Eta Donostira joango ginateke,